Kaixo, kaixo, kaixo. Marciano. Nortu zarete zuek. Astronauta bat naiz, bai? Astronauta bat. Ni Marcianoa, estralurtara, Marcianoa. Marte planetan topatu dut nik estralurtar gaur. Marte planetan. Uste duzu ezberdina den bera? Ala, badazue bezalakoa. Ez da? Zer dauka diferentea? Zer dauka betiratu ondo, zer dauka buruan? Antenak buruan, antenak. Bai, baina estralurtarra zer dauka? Bi antenatxo hor buruan, ez da? Bai. Eta zure badakizue zelan joan naizen ni estralurtarra aldatzea? Bai, badakizue zertan joaten naizen? Koete handi batetan. Hortan, egan egiten. Joaten naiz Marteraino. Bai? Eta badakizue zelan ibiltzen garen guk koetean gauden bitartean. Hola, egan egiten gaian. Horrela ibiltzen gara, bai, koetean. Ez gara ibiltzen zuek bezala. Bai? Lotatzen saltoak emoten duela. Horrela ibiltzen gara, bai? Eta badakizue zelan egiten dugun lo astronautek? Badakizue? Horan, zutunik horrela eta lotuta. Ez bagaude lotuta, horrela ebitzen gara iretik. Ez daukago grabetaterik eta ebitzen gara horrela, eta duan horrela mugitzen alde batetik bestera, ezin dugu horik egin. Horrela egiteko, horrela horrela. Bai? Horrela, bidaia egiten, Marteraino ailegatzen gara. Badakizue zenbat urte dituen berak? 404, zuek baino 400 urte gehiago, 404. Hala, igual Saturnino da. Galdetu aber bere izena Saturnino, Zuzara Saturnino? Bai. Saturnino naiz, Saturnino. Nola da zuen izena? Zelan horrekin? Baina Saturnino eta Martina eta Alden agortu bai. Oso. Ordu Saturnino etorri da gure gelara. Guda gagu baina abestia, bai? Bai, zure, abestia hori? Badakizue abesten guztiok? Bai, guztiok? Nik ere bai. Abestuko diogu gero abestia Saturninori? Bai, baina abestu baino lehen, claro, Saturnino etorri da ona lurrera, ezagutzera zeran bizi garen hemen lurrean bizi garen, ezta? Bai, zebera badaki asko daki, espazioari buruz eta planetei buruz, pilo bat daki, bai? Asko. Planetei buruz baita daki. Badakizue gauza planetei buruz? Planeten izenak. Bai? Nola dira planeten izenak?
Mercurio, bai, ezagutzen du Mercurio. Ze ondo planeta guztiak esan dituzue, oso ondo nire lagun guztiak bizi dira planetetan bizi dira nire lagunak. Zuek non bizi zarete, ze planetetan? Lurrean bizi zarete zuek? Bai, oso ondo lurrean. Ni etorri naiz hona oporretara. Ikusten gizakiak eta ume txikiak nolakoak diren. Zenbat begi dituzue zuek? Eta zenbat esku? Zuek eta ni berdina gara? Ez nizlak kolorea daukat berdea, ezta? Eta zuek ez? Eta zenbat antenak ditut eta zuek? Egi ez daukagu antenarik, ez? Zerbait nahi dira zuek galdetu? Galdetu non bizura nari baina galdetu non bizi zara? Bueno, ni edo bera. Ni non bizi naizen ni? Ni bizi naiz Houstonen. Bai, ze hortik, Houstonetik, ateratzen dira askotan gure koeteak, bai? Eta nik esan dituzuen planeta horieta guztietatik, bakarrik ezagutzen dut Lurra eta Marte. Ni naiz Martekoa, eta astronauta etorri zen Martera, eta egin ginen lagunak, eta orain etorri naiz berarekin Lurrera zuek ezagutzera. Abianera ikastetxera zuek ezagutzera etorri naiz Martetik. Ze ondo, ezta? Zuek ezagutzen duzuen norbait Marteko pertsona bat ezagutzen duena? Ez, ezta? Babeitu zuek, ezagutu duzuen Marteko estralutar bat? Saturnino. Bai, Saturnino. Hemendik aurrera nire lagunak izango zarete? Bai, nahi duzuen nire laguna izan? Bai, nik ere nahi dut zuen laguna izatea. Bai. Beste gauzatxu bez, bai? Ni ekarri dizuet gauzatxu bat, bai? Nire koetetik. Bek, ekarri dizuet zuek gero merendula bat egiteko, bai? Hau da guk koetean jaten dugun janaria, bai? Janari berezia da, bale? Janari berezia. Eta nik hartu dut nire koetetik eta zuek jateko ekarri dizuet. Gero arratsaldean jango duzue? Merendorita bat egingo duzue, jateko? Bai. Bueno, ba, Amaiari emango dio, Amaia gordetzeko, bale? Eskerrik asko, zelako merendola gozoa egingo dugun, Joan behar gara. Ze... Ni ez nago ituta egotera hainbeste presioarekin nahiago dut, horrela egaz egiten ibiltzea bai, gravitaterik gabe. Eta gainera, hemen motxilan oxigenoa daukat, bai? Arnasa hartzeko. Eta ja, oxigenoa agortzen ari zait. Orduan berriro nire koetera bueltatu behar naiz, bai? Oxigenoz betetzera motxila. Eta Saturnino nirekin eraman behar du. Ni astronautarekin joango naiz berriro Martera. Martera astronautarekin joango naiz berriro. Naizue, baino lehen, guk egingo dugun dantza ikusi? Venga, zutik jarriko gara, venga. Ez, borobilan egongo gara, bale? Dantza bat guretzat egingo duzue? Bai! Oli! Ze ondo, zelako sortea, ze ondo.
oso Saturnino? Asko, oso ondo abesten dute, ikastetxe honetako sodupeko neska mutilek oso ondo abesten dute, asko gustatu zait, pozik noa martera astronautarekin, martera berriro nire planetara oso gustora egon nahi zuekin, oso formalak zaretela dirudi eta oso ondo portatzen zaretela, oso pozik noa, oso pozik. Zure pospozik doa Saturnino berriro, bai? Pospozik joango da Saturnino berriro bere planetara. Eta montatuko zara nahi bait? Bai, montatuko naiz, konbidatzen hau zue berriro etortzera zuek ikustera noiz bait? Bai, nahi zuzean, etorri berriro, bai. Primeran oso ondo, ba. Eta ekarri gauza batzuk marketik, Karriko ditu gauza marketik. Hale, zuen txapo. Hurrengo bidaian, astronautarekin etortzen naizenean bere koetean, karriko dizkizuet marketik gauza. Hale? Guztiontzako zerbait ekarriko dut marketik. Zelako zer, esango